as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves. Hilberriak han, hilberriak hemen, politikak eta futbolak, hauteskundeak guztiak zorro berean sartzeko auziak, aktualitateak ez du arkatzen ez? Hauteskunde kanpainan ikamika gainera ertzaintzaren polizia ereduari dagokionean, tira, Kabakasen urteurrena ere bai. Kartujan eta baita Euskaldunon bihotzean ere. Comunicar al suboficial de grupo que está trabajando. Entran al callejón con todo lo que tenemos, entran a la Rico, controlan la situación. Para que queden bien claras. Entran al callejón con todo lo que tenemos. Baina gaurko intro honetako lerroburu nagusia badakizue zein izango ote den. Asmatu, ez duzu asmatuko akaso? Gure proposamen zintzoa gainera. Gabarra ez zuten atera Bizkaitarren emakumezkoen kopa heldu zenean, heldu daila Gipuzkoarrek dakartenean, traineruak nahi ditugu Urumean, noski baietz. Eta ezin gara libratu geu ere, Gabarrataz nola ez dizuegu hitz egingo ba, munduan ezagutuko aldugu, halako tokirik, pareko tokirik, baina ez da ez gutxiagorako, platoan aterrizatzeko, Gabarraren irudi horiek, honezkero itsasadarrean barrena, bere tokia bilatuko duelako, Bizkaitar ugarik, Euskaldun askok eta mundu zabalean beste hainbatek segituko duten Gabarraren osteguneko ibilbideari. Tira, gauzak honela, lerroburuei erreparatuko diogu, besteak beste, Gabarraren ikuskizunak itsasadarrearen barrena honezkero zeresana ematen du. Baina zeresana oraindik ere gehiago emango du, zehazki, milioi bat espero baitira, milioi bat Euskaldun Gabarrari begira itsas ertzean. Tira, guztia zuzenen eskainiko du atletikek, hainbat telebistek, baita amaikak ere, eta bide horretan guztian, zer gehiago esan, Gabarraren xehetasunak alde guztietan entzuten ditugunean, ba, lehenago akaso aurreratu dizuegu, ezta? Guzti honek badu edukirik eta akaso kopa ez da utzik etortzen. Kopa, estatuko kopa, nork eskaintzen duen kopa gainera, tira, hauteskunde kanpainaren erdi-erdian datorkigun garaikurra da, 40 urte eta gero, ez dugu ahaztuko emakumezkoek pandemia garaian gainera, ekarri zutela Bizkaira, ez zutela Gabarrarik merezi izan akaso, baina egunotan aipamen berezia eta Kartujan gainera oial luze eta zabalean ekarri dutena, Inigo Kabakasi izan da. Eta hori ere, gaur, geurera dakargu. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Se lo acabo de comunicar al suboficial de grupo que está trabajando. Entran al callejón con todo lo que tenemos, entran a la Rico, controlan la situación. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Entran al callejón con todo lo que tenemos. Vale, que habrá desmayado.
Egia esan da, neuri ere, neure buruaz beste egiteko goa sartzen ari zait pixkanaka, eta aizue, galdera, Iruña Astitzik gauza bera gertatuko ote zaio. Iruñe, hitzik ez, hasteko eta behin, atletiken garaipen honi, jarri nahi dugu beste ikutu bat, ze badirudi guztia kolore zuri-gorri hutsa dela, eta zenbait edabidek ez diote beste ikuturik eman nahi. Eutsi hitzari mesedez, nafarrek asko dute eta esateko atletiken garaipen honi buruz, baina hasteko eta behin, zer jarri zuen Twitter mundu horretan, txio mundu horretan Iruña Astitzek? Eta orain bai, Iruñe, mentxe duzu tartea gainera, Mano Negraren Maradonaren sintoniarekin alako introa egitea ere ez da gutxagorakoa. Konta eguzu, zein izan da Iruñekeria edota Nafarkeria demostratu barrekoa, noski? Bueno, askok aste santu honetan zehar Twitter asaldatu dute, antza denez ikurrinarekin batera Nafarroako armarria eta ezkutua eramatea jendartea banatzea delako, orduan, erabaki dut ja publikoki Nafarroan ikurren inposaketa publikoa egitea, eta bueno, lehen Instagramen ikusi dut hola storietan jartzen zuela gabarra, gero jartzen zuela tabarra, eta bueno, nirera ekartzen baldin badut, ere Navarra esango dut. Gazteleraz baldin bada ere Nafarroarekin lotura handia duelako, izan ere finalean 0-1 kontra horretan berdinketa sartu zuena Mendillorriko Sanzet izan zelako, hau da, Nafar bat. Eta gero, zer ez izan, penaltietan, ez? Hor ditugu Raúl Garziaren, Muniainden eta beren gerren golak. Hor, azken honekin, aipatzen dute, Nafarroan ikurren inposaketak, hor utziko dut, ze bestela, azten banaizia, barainengo inposaketa egiten, hor utziko dut, ze beren ger, barainendarra da. Orduan, bueno, honekin esan nahi dut, partidaren edo norgehiagokaren egunean, aste bete lehenago, kexu zirenak izan ikurrengatik eta Nafar ikurrak inposatzearen gatik ez dutela deus ezan. Eta hori Nafarrek jarri zituztela baloiak sarean. Kokatze aldera pentsatzen dut aberri egunaren karietara ere zer esan eman duela, aberri egunean ze ikur atera beharrote den, eta akaso Bilbo handiko biztanle batzuk esango lizukete atletiken ikurrarekin nahikoa dela, akaso estrategiak bestelako izan barko du eta Nafar ikurra atletiken banderari erantzi barko duzue, ez dakit Iruñe hori ere hausnartzeko kontua izan daiteke laburtza aldera. Ondo ulertu baldin badugu, Nafarrok aldarrikatu nahi duzue, akaso bizkaitarrek euskal selekziotzat jotzen duten hori, akaso oso Nafarra dela, eta tira, Osasunako arrobian esku gehi sartzen dutela, hori ere esan nahiko zenuke, ala eskuzabaltasunez egiten duzuen kontu bada. Hori zuk esan duzu, niri txikitatik familian atletikoeko inor etzen bitartean niri esaten zidaten, etxeko taldekoa izan barzara Osasunaren gatik. Eta orduan nik txikitan zer egin nuen ikusi, zeinetan zauden Nafar gehiago, eta horregatik atletikekoan. Tira, alaxe, azalpena erraza, ulertzen, nolatan dituen hainbeste zaletu atletikek Nafarroan, Nafar gehienak atletiken daudelako eta ez Osasunan edota. Errealean, Gipuzkoarri antzerakorik ere galde geniezaieke, izan ere atletiken 11 hori aztertuta, nahiko banatuta dago lurraldei dagokienean. Tira, akaso horrek azalduko du Araba Bizkaia eta Gipuzkoako zergekin azenolako finantzaketa egingo zaion atletiken garaikurronen harrerari eta bar. Iruñe, aizu, galdetu nahi dizut gauzatxo bat baita ere.
Bai, bide batez, gehitzearren, zuk aipatu duzu arestian, eta espero dut, oraintxe bertan aipatu duzu finantzak eta berdina, egitea realeko neskek garaikurra lortzen baldin badute ere errealari. Hori aipatuko dizut, zehatz mehatz gainera, gaur jakin dugu, maiatzaren 18an izango dela norgehiagoka. Derbi bat ere izan daitekela esan genezake emakumezkoena, Gipuzkoarrak, Kataluniarren aurka arituko direlako. Tokiak ez ziren bereziki ez dakit giro jatorrekoak zenbait zuren ustez, aukeran Burgos, Zaragoza, Logroño, eta azkenik Zaragoza izan da. Nola ikusten duzu? Nola ikusten duzu Iruñe? Nafarroatik nahiko gertu denak, ez da? Bai, egia esan, bai, harritzen hau sadar ez jokatzea ezakit zergatik, ze orain kapazitatea badu, eta orain aipatu duzu Zaragozan izango dela final handi hori, ere kuriosoa justo Erreala eta Bartzelonaren arteko norgehiagoka izatea erreginaren koparen txapelketa final hori, baina 30.000 pertsonendako lekua dago, beraz ikusiko dugu. Bai, Euskal Herrian ere izan ziteke, baina tira, Zaragozan izango da, eta eskakizuna, zer deritzuzu, atarikoan aipatu dugu, Iruñe, emakumezkoek Bizkaitarrek ez zuten gabarrarik merezi izan itxuraz, Gipuzkoarrek garaikurra ekarri ala ez merezi ote duten, trainerurik urumean, tira, proposamen alarazi dugu Real Sociedadi, ea zein den erantzuna ikusteke. Emakumezkoen futbolak egin dezala bere tartea, eta gu ere horren sustatzaileak. Galdetu nahi genizun, Jagoba Arrasate itzuliko alda, Osasunara. Gaur Nafarroako notiziasek dio besteak beste, tortillari buelta manaian dabiltzala, orain Osasunako zuzendariak ugari izan direlako. Euren aurkako iruzkinak Bizkaitarrari alde egiten ustegatik, nola ikusten duzu? Bai, nik uste dut hor badaudela olako gako batzuk, ez da bueltatzea baizik eta ez joatea, ze oraindikan aipatu baldin badu ere, eta ez da ere ez aurrekora bueltatzea baizik eta adostasun batetara heltzen baldin badira, hortikan martxan jarriko dutela datorren denboraldirako kontratua edo datozen denboraldietarako. Uste dut Jagoba Arrasatek baduela beste entrenatzaile askok lortu ez dutenak eta niretzat eta nire ustez Osasunan oso garrantzitsua dela zalegoen eta armaien babesa eta maitasuna, eta hori niretzat garrantzitsuagoa da beste gauzak baina. Aitzakia horrekin eta emakumezkoen kopa finalaren data jakin bagenekien, tokia ere badakigula probestuz, halako zubilan bat egin dugu. Bartzelonan jokalari den Gipuzkoar bat, eta gainera dagokion aitortza egin diotena, aurreneko aldiz gu dakigula behintzat, emakumezko futbolari baten izena eramango du gainera Legazpiko azpiegiturak, kirola azpiegiturak, futbol eta atletismo azpiegiturak egin zuzen ere. Irene Paredesi buruz ari gara, eta pozarren unkituta mundu mailan ere txapela ere eskuratu du Espainiako selekzioarekin izan da bai, beste aukerarik ezean, baina oraingo honetan berriz ere lerroburuen artean izango dugu Irene Paredes, adore handiz jokatu duen jokalari profesionala, eta Legazpien aitortza hori izan da ere eskerroneko, eta emakume gaztei ere mezu zuzena luzatu diena gainera. Entzun dezagun Irene Paredes. Horrek pozik jartzen nau, ez bakarrik nire izena daramalako nire herrian, baizik eta emakume baten izena daukalako kirolgune batek, futbol zelaia. Eta badakigu, hemen hasi nintzenean, 12-13 urtekin, zuek baino pixkata handiago, edo hortik ezin izan nuen jolastu, ez zegoelako talderik emakumean nintzelako. Beraz, pentsatu zer nolako aldaketak eman diren gaur egun nire izena eramateko, eta gaur dauden talde guztiak, nahiz eta badakidan talde batzuk ateratzeko batzutan zailtasunak daudela, gaur egun badago aukera, beraz aprobetxatu eta gozatu.
Zer den ezta, Iruñe, entzuten diogun hori. Aurreneko aldiz, emakumezko baten izena, daramala azpiegitura horrek, kirolgune horrek, eta herrikoa bertakoa, mundu mailan jokatzen, herrialde katalanetan, Irene Paredes gainera eredugarria da, bere jokalari profesional gisa izan duen ibilbidea. Zer dugu esateko honi buruz, Iruñe? Nik uste dut aipatu duzula ez, munduko txapeldunak direla Espainiar selekzioarekin, baina nik uste dut hori emaitza bat besterik ez dela, ze azkenean duela 2 urtetik abiatu zuten borroka bat euren jarduna profesionalizatzeko eta modu duinean lehiatzeko eta lan egiteko, ez? Nolabait egin zuten autu eta borroka horren emaitza bat baino ez dela. Eta iruditzen zait, Paredesek hitzartzean egin esandakoarekin lotuta dagoelako, ez? Zenbat borrokatu behar izan duten eta azkenean oso gustora borrokatu dutela, ondorengo neskek eta emakumezkoek aurrerago egin ahal izateko. Bukatze aldera, Iruñe, oso gustora gaude, baina gaurkoz amaira emango diogu. Geure tarte estelar honi, futbola, politika, hauteskunde ikutua, dena batera dator, politikaz bereiztea gauza zaila delako, futbola azkenean nortasunarekin zuzenean ertxita digu joan auzia delako, toki denetan baita Euskal Herrian ere, Nafarroan noski. Iruñe, gaur atletikeko kamiseta soinean duzula, dantzari planta handirik ez, baina sorpresetxo bat ekarri dizugu. Iruñeko dantza taldeak halako liburuzka bat ekarri duelako, marrazteko aukera ere ematen duelako, eta badirudi etxeko txikinentzako dela, baina nik uste dut asko gustora hartuko duten jokoa dela. Aurreratuko ditugu iruditxo batzuk, Iruñeko dantza talde ezagunenak Asisko Urmenetaren laguntzaz, Koloreaga dakarrelako Euskal Dantza Festa gurekin, noski baietz. Ezo, Iruñe, Nafarrak modan zaudete, zentzu denetan? Futbol jokalari arrobia, dantzariak era ezberdinetan, berpizkunde betean, ez dakit, denok erroldatu beharko ezote dugun Nafarroan, paso honetan? Bueno, lasai, ze gutxi barru, nire erreinua egiten ez. Orain, txantxako batera, ez, bari gara, egiten ari ginena, eta jarraituko dugu egiten gabiltzana. Ederki, Iruñe, honekin adio esango dizugu eta zeugoi berriz aipatu dizugu, eta lerroburuetan ere ekarriko dizugu gainera. Koloreaga eskura duzuela, jarri dantzan arkatz horiek izan ere eskura duzue, eta ez gutxiagorako Koloreaga liburuzka guri asko gustatu zego, zuekin gehiago. Gero arte, Iruñe. Jo. Martin Luther King, Jr. Playback.
as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves. Ce petit instant de doute sera le moment précis pour sauter la barrière et arriver à Melilla. Giza eskubideen zinemaldia Donostian urtero legez lastarra da hastekoa eta bi egunen buruan estreinatuko dute gainera aurten festivala jaialdiari hasiera emango dion filma gainera. El Salto jauzia duzue, ikusi berri duzue aurrerapen bat eta gaia agerikoa da. Melillako esi hori hainbat eta hainbatentzako heriotzaren mugarri izan dena eta Afrikatik bizi berri baten bila albezala borroka egiten duten herritar eta pertsonena. Ikusten duzue kolore beltza daramala, baina ez heriotzagatik, bizitzeko gogoagatik gainera. Egunotan akaso Atletiken garaikurrarekin ikusi dituzue, Atletikeko jokalariak Iruña Astitzi galde egin da Nafarrak parte batean, Williams anaien amak Melillako esia gainditu behar izan zuen anai zaharren asabelean zeramala. Oso aktualitate kontua bada, ez da gaurkoa bakarrik, azken belaunaldiei zuzenean lotutako. Esandakoa, Donostiako giza eskubideen zinemaldian jauzia filma aste honetan bertan. ¿Número? Ibrahim Touré. Por favor, le he preguntado por el número. Ibrahim Touré. 723. Muy bien. Ibrahim Touré va. Caballero, un momento, enséñeme la Se documentación. le comunica que esta noche será repatriado a su país de origen en un vuelo previsto a la 1:30. Podrá llevarse sus pertenencias actuales, su informe médico y su expediente de expulsión. Si es un niña, quiero que se llame como mi madre. Esté listo 4 horas antes. ¿Ha pasado algo ahí, Ibra? La policía lo ha detenido. Yo no he hecho nada a nadie. No soy un delincuente. No somos terroristas ni asesinos, somos hombres inocentes. ¡Sí! ¡Silencio! Voy a ser padre. Y si me expulsan, te juro volveré de cualquier manera. Vamos a intentar saltar la valla de Melilla. Eso es muy peligroso, Ibra. Nuestras vidas están en manos de Dios. Chef, les nouveaux frais sont arrivés. Es el único que decide si saltar la valla es el camino para volver a España. Merci de nous accueillir. Ah, hola, est-ce que c'est moi qui vous accueille? C'est la forêt, la cité des clandestins. C'est Melilla. Bienvenue. Ere ikusten duzue, zenolako poesia, dantza, artea, obra horrekin etorriko baita Euskal Herrira, Nafarroara, hiriburura eta baluartean izango da Lucia Lakarra balet dantzari koreografoaren azken lan garrantzitsu hau. Eta esango duzue baina zein da argudioa, zein da aria desagertutako eta bidean geratutako gudu edo frontetik eta zen karta horien garrantziaz ari da balet obra hau eta zer gertatuko ote litzateke bidean galdutako gutun hori bere tokira, jaso bordenari heltzen ez bazaio, maiteari senidei heltzen ez bazaie. Tira, mitxoletak badira halako ikur bat mundu gerrak edo eta bestelako gerrateetan izandako bizipenei lotutakoak. Hori dakarra zuzen ere Lucia Lakarrak eta laster izango duzu emanaldi bakarra baluarten Iruñean. Tira, honekin bagoaz eta doinu sakon hauekin esango dizuegu mila esker beste bain ere hor bertan izatagatik hor beste aldean eta gu zintzo bihar bueltan izango garela eta hauteskunde kanpainako
elkarrizketa errondarekin segituko dugula. Bihar, Euskal Herria Bildutik, Oiana Etxebarrieta izango dugu hemen kolpez kolpe antenatik aten. Besterik ez, bihar arte, gabon pasa.